San Fausto auzoan gagoz eta hemen daukaguzan 16 etxebizitza babes sozialekoak alokairuan jartzeko hitzarmen bat sinatu dugu Alokabiderekin. Etxebizitzak birgaiteko prozesuan dagoz momentu honetan. Sukaldeak jarriko doguz eta tondu egingo doguz eskuragarri jartzeko. 2025ko abenduan bukatuko doguz obrak eta espero dugu 2026ko lehen 6 hilabetean jartzea eskuragarri. Laster, zabalduko dugu apuntatzeko epea. La vivienda es una de las principales preocupaciones de la ciudadanía. Somos plenamente conscientes de ello y por eso estamos trabajando para poner a disposición de los y las durangarras viviendas asequibles y viviendas dignas para que todo el mundo pueda tener aquí su proyecto de vida. Durangarrek etxebizitza duina izateko lanean ari gara eta jarraitzen dugu. Datozen urteetan 700 etxebizitza inguru eraikitzeko lanean ari gara. Asko babes ofizialekoak izango dira eta jarraitzen dugu lanean benetan oso garrantzitsua delako.